Kaixo egunon, Hondarribiko Talaia ikastetxetik gatoz, eta nik guk aurkeztuko duguna da esperientzia bat. 2 urteko gelan hasita, 2, 3, 4 eta 5 urte bitarteko ume batzuk izan duten ibilbidea, eta aurkezpena oinarrituta dago ze eremuaren inguruan, nola egiten dugun ebaluazioa, eta aurkezpenerako prestatu dugu prezio bat, bakarrik joango da, aurrera, bideotxo batzuk ere txertatu ditugu, eta, asmoa da bideoa, prezioa, hasieratik bukaera arte ikus dezazuen, eta gero bukaeran sakonago edo zolaiten inguruan hitz egiten baduzue, hala egingo dugu. Ados? Ikasleak bata besteari bera jartzen laguntzen diete, irakasleak ez du laguntzen. Orduan eskaintzen dute laguntza eta bestetikan behar duenak ere eskatu egiten du. Bete dute? Bai, 2 kolore erabili dituzue. Zer deneko esan? Ez dago bete eta pixka bat falta da, ez da? Bale, orduan hobetzeko. Zer daukate hobetzeko? Hurrengoan, lana pixka bat? Pixka bat azkarrago, baina asko bete duzue. Lan handia. Orain Axula galdetuko dugu. Elkarrekin egin duzue lana? Eta elkarri laguntza eman diozue. Bai, beraz, Axula nola dago zuekin? Pozik, txalo zaparra da zuetzak. Hau da, Axula balea, gure ikastetxeko logoa edo, erabiltzen dugu ebaluaziorako.
gaurko taldeko lana izango da. Emanaldirako gurasoentzako gonbidapena prestatu behar duzuen. Gonbidapena egingo duzuen zuek aukeratutako koloretako papelean. Bai? Adostuko duzue denen artean ze koloretako papera erabili nahi duzuen, zer idatzi nahi duzuen, eta nola apaindu nahi duzuen. 10 minutu dituzue gehienez hori egiteko. Erlojuko area bukatzen denean, amaituko da, denbora. Ados? Ulertu da, galderari badago? Ba, bitai. Arroxa hartzen dugu, ez nago konkorrenta. Naranja. Ez zaizu entzuten esantua?
izango da berdea. Laranja. Eta geratzen badugu arrosi iluna. Geratzen badugu... Beltza? Beltza baina. Daniel hasiko da idazten. Zer idatziko dugu? Hoei. Kaixoa eta hori idatzen du. Kaixo, amona eta ipana? Bai. Edo kaixo esan behar izan. Kaixo idatzen du. Jarraituko dugu. Eta orain parti eta Zergatik ez dugu egiten berago? Ja, horren hasiko gara berago. Eta idatzita gero zeinek apaituko, zer egingo dugu apaitzeko. Kokatu bat dugu fila. Na. Baita orain, aitazteko denego bako zeni, Baita, baina adostu behar dugu, adostu behar Ea, taldean lan egin duzuen. Badakizue, esateko taldean lan egin dugula, bi baldintza bete behar direla. Denek parte hartu behar duzue, eta denek adosteko zuen iritzia eman behar duzue. Esan behar duzue zerekin zaudeten konforme, zerekin ez zaudeten konforme, eta denek esan behar ideiak eman behar dituzue. Eta elkarri lagundu behar zarete. Bai? Guazen ikustera ea bi baldintza horiek bete dituzuen. Denek hartu duzue parte? Bai. Bera, Asula, nekin nola dago? Denek parte hartu duzuelako, Asula pozik dago. Taldeko lana egiteko, hitz egin duzue, iritzia eman duzue, adostu duzue? Denek? Bai? Arazorekan egondu da, zuen artean? Bai? Ez? Ondo moldatu zarete? Beraz? Primera moldatu zarete? Bale, beraz, Asula zuekin dago? Bi baldintzak bete dituzuelako, gaur Asula zuekin dago? Pozik, eta esan dezakegu, taldean lan egin duzuela. Zorionak. Txalobel bat zuentzat.
prestatu duguna, ez dakit zerbait galetu nahi duzuen, edo zerbait gertutikan ikusi nahi baduzue. Gero, bale.